Egon, geldi eta ebegi egon, gora begira narez, arima idean eta alturan lagata, zurrun eta iratzarri aintzira azpiko ez, arnasari gabe. Hartu, etorri ala, geikien geriza eta egon zabalik, koruntz eta luze. Eta erne, eta joan, igon, geldiro, goizeko argiak zerura bezala, barri edo atsegin gaztez eta undi. Eta igon eta lasatu, eguna legez, aidean eta joan azkatu eta edatuz, goruntz eta undi beti, zabal eta urdinezko izarrei darien sua, gozokiro eta eskasa ideatuz. Murgildu eta atera, gelditu eta joan, ta atera, eta egon, eta joan, alde eta igesi aldakorri gabe, muga eta albururik ertzeetan ez daukan askatasun libre azken gaberaino. Eta egon, joanez, eta egon, altxatuz, eta edegita egon, gora begira narez, eta urten, egunak legez, eta urten, eta ibili, alde eta igesi gabe, leioaren geldi eta begiaren luzez. Bueno, ba, ni hasieran olerki hau irakurtzerakoan, ba, hasieran ez dut oso ondo ulertu. Pentsatzen nuen, ba, leio bat, bueno, pertsona bat leio batean begiratzen zegoela. Bueno, era asko daude pentsatzeko poema hau, zeren ere pentsatu alduzu, ba, dagoela mutil bat edo horrela hiltzeko zorian eta pentsatzen duela bere arima joten dela zerura edo horrelako zerbait. Gaiegi egiten duena da gelditu, pasoka eta oso geldi juten da olerkia. Baiti edo komatxoen bidez edo puntu eta parteen bidez juten da oso, oso lasa eta oso tranquile, bai, izan alda hori. Erritmoa markatuz eta horrela, bai. Ba, ditzen bidez eta komen bidez. Guztia erritmoa markatuz, ba, abesti bat bezala. Gehiegi egiten duena da pizkat, uste dut pizkat.